Jarri zaitez pentsatzen momentutxo baten, tartulekuen zalantzen artean. Begira iguzuet den noiz zuzen begitaran, azalpen ugari zor dizkiguzuetan. Esaiguzu tabernau ez dela geurean, izen faltsu bat izan dugula maiten. Gure arteko eurokaina eta tragoak, bibazkanpo sentitzen dituzun horrek. Biba edota biran, ze ostea esan behar den esaiguzu. Biba edota biran, ze ostea esan behar den esaiguzu. Nere kantukideek uste ez dezaten, erantzuna esaidazun belarriran. Aurreko saioetan ala da ikusten, zenbat pasatzen diren finaleran. Zoritxarrez badakit kalderen kantu hau, egingo duen azkena ez naizelan. Beraz amestuko dut finalean sartu, tanakoa jukatuko dizudalan. Hiru edota bina, zenbat pasatzen diren esaiguzu. Hiru edota bina, zenbat pasatzen diren esaiguzu. Iaz egin nuen lagun berria, Bilboko Aldezarretik etorria. Bere holtza berri maitagarrian, nire oinazpian zen erorian. Giroa sortzen du astearte batez, naiztongo gehiegi dagoen berez. Agurrak irensten egunta gauez, txalometroa aldrebez. Bertxorrondan, gurekin gozatzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Bertxorrondan, gurekin gozatzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Hei, hei, hei! Kermanille naranja, humoretsu eta baikor kermanille naranja. Finalate joka dator kermanille naranja, humoretsu eta baikor kermanille naranja. Onena ematera nator la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la kermanille naranja. Humoretsu eta baikor kermanille naranja. Finalate joka dator kermanille naranja. Humoretsu eta baikor kermanille naranja. Onena ematera nator. Urdurinen torrela eta begira gauzak zer diran, hiruzpalau garagardo eta bitila segidan, ez daukatain garbi horrekonik egingote didan. Pipiri, errimarik ez buruan, eta doinuak aztuta, ibil naitekeen arren saioan guztiz galduta, nator gozatu asmotan eta pila kargatuta. Zeren bertxonik ez da, bertxo txarrik gabe, esperantzara kondenatua. Aupaenaren ez dakit nortzaren, ea gaur gaizki eramaten garen. Aizuenaren kantatu suabe, jardungo bainaiz gupidari gabe. Berangoko kalean dago zarbolabi, Berangoko kalean dago zarbolabi, Maialenen etxea eta 3 ardi, Aioena eta 3 ardi, Berangoko kalean dago zarbolabi. Konkistatzen gabiltza Bizkaia erdia, konkistatzen gabiltza Bizkaia erdia, eta garatu duzu Giputxi fobia. Aioien Giputxi fobia, konkistatzen gabiltza Bizkaia erdia. Nere atzean dut
Hau bai mutil kompletoa, nere atzean dut ander. Hau bai mutil kompletoa, pelotari bertsolari eta euskaldun petoa. Ea nork markatzen duen gaurko lehenengo tantoa. Lapurdik Bizkaiari ile gorri bat ekarri. Lapurdik Bizkaiari ile gorri bat ekarri. Berriz ere maiteko dio Bizkaiak Lapurdik. Lapurdik Bizkaiari ile gorri bat ekarri. Kerman gaurko honetan, Kerman saio honetan gaur bi migrante gara. Kerman saio honetan gaur bi migrante gara. Tabitan bat ile gorria onartu behar detara. Bertsolari ile gorri bakarra zu omen zara. Lo dago gure urkizan, aurkitxo goxo eroan, ametxek inspiratuko duten haren esperoan. Lo dago gure urkizan, aurkitxo goxo beroan, ametxek inspiratuko duten haren esperoan. Gazteiz aldera joan zen, desfasatu asmotan, baina nahastu zitzaigun karrera hautatzekotan. Taurrunenean, Erasmusean, Baionara joan da asto gainean. Taurrunenean, Erasmusean, Baionara joan da asto gainean. Aizue jarri zaitezte, publikoari begira, jada gure agurrekin aspertzen nahi dira. Beraz amai dezagunta, atera pare bat ronda, astear dagoelako, gaur bertso erronda. Aurdun geratzeko aspalditik, begian nuen jarrita. Eta in vitro aurdun geratzeko, iaz hartu nuen zita. Gaur ginekologoak deitu nau, eta ai berri polita. Isilik geratu egin naiztan, eskegi diot korrika. Medikuntzara sartu nintzen ta, horren pozik, horren arrunt, baina ukondotan atera zaizkit, jada postillatxo batzuk. Beti ikasten, beraz kanpora, eta benetan diotzut, magisteritzan sartuko naizta, medikuntza ziztrinen truk, fonendoa eta amantala ere, leiotik bota baititut, leiotik bota baititut. Nik aurrez aurre beti eukidut kristolako arresia. Bertxotan ere emakume
kriston gezia. Baina azkenik plaza handi bat lortu duta merezia. Kostata baina pasa egin dut aurrean nuen ezia. Bertso saioa neukan gaur biran, ta nator zuen artera. Asteko agurra ahaztu dut eta egin beharko dut aurrera. Gero ariketa etorri zait ta okerrera ta ez onera. Hala ere bero eta goxoa da egindako harrera. Ta hori dena gertatu arren, pospozik joan naiz etxera. Kontua Alde Zaharrekoak erabaki dugula Ronda kalean estatua bat jartzea. Erabaki dugu, ez dakigu zergaitik, ez norena, ez ezer. Erabaki dugu estatua bat jarri nahi dugula buru gogorra garela. Zuek zarete, gure bide guzti honetan, gelditzen zareten azken 6 hautagai. Orduan, azaldu beharko duzue, zergaitik zuek izan behar zareten estatua hori. Ze meritu egin dituzue bizitzan, edo ez, asmatu, edo nahi duzuena, kaileman ondoko dari, ezengoan. Azaldu behar duzue, zergaitik zuek, euki behar duzuen estatua bat Ronda kalean. Nire hautagaitzan aurkeztuko dut, hartu polita horrian. Iparraldetik etorri naiztan, gainera ile gorrian. Hautagai ona nauzu hemen, zuen ideien tirabiran. Bertso erronda irabazi dut, 12 aldiz segidan. Naiz tantzokira inoiz joatean, niretzat ez dan problema. Ostegunero birati joaten, ni neu nauzue azkema. Estatuak hortxe behar du,
estatua bat jarrezazue, ta nire merituen truk. Meritu handirik ez daukat baina, bertso eskolan loartzen doa. Altzairua garesti dago, hartu nazazue punto, ta volumena ematen behintzat, ez duzue gastatuko. Eta Kermanen arrazoiak jo, zelako adar jotzea, zure estatua ez da jarriko, garesti baita brontzea. Estatu hori nilaz egin bizuen, entzun zezentzua deko. Biran gastaten diru guztian, atzera ere lortzeko. Bertsolaria emakumea eta trikitilaria, aitortzazue behintzat badaukat meritu lista handia. Loarena esan dut lehen zeren, horrela egin izan dut maiz. Estatua hori jarrezazue, eta igual ez